Pues, poz izugarria, ez? Nik uste dut edozein piragu izantzat hori dela, pues, lo máximo. Ez dago saia bezalako beste probarik. Bai, bueno, pixka eta raro, ez? Hasi geran sartu ginean eta inorketzeko oso argi nor zen irabazlea, baina ja lehenengo momentutik entzun nun han behintzat niri ematen zidaten. Eta pertsona guztiek, pues, esaten zidaten, zu sartu zera, eta bakarrik uste dut telebistan agertu zera ni bigarren gelditu nintzela. Eta horregatik azkeneko momentu arte goden pixka bat nola ze gertatu da. Bai, esan zeguten inoiz ezela gertatu, ez? Lehenengo aldiz, eta gainera orain txipa daukagu, ega da txipa bakoitzak nanduen lekuan jartzen dula. Orduan, ez dakizu pixka eta raroa da, baina, bueno, txipan denbora berdina ziren, eta azkenean hori erabaki zuten, ados. Bueno, orain nua oporretan, osake ez daka denborarik, baina hango lagunekin eta Irundikan etorri ziren lagun batzuekin ospatu genuen eta oso politzen zen. Ibitan, nik uste hori ibaia oso ondo ezagutzen dudala eta pixkat eguna izatea eta arazorik ez izatea, ez, jetxieran. Ez, gutxi gora bera, urtero egiten du dago gantza berdina, ez? Aldatu duana, igual dieta, izan da pixkat, ez? Aurten pixka zorrotzago jarri naiz, eta egia da, igual pare bat kilo galdu ditu dala azkeneko hilabetean, eta nik uste dut lagundu didala. Ni heldua naiz eta ez daka denborarik mundial bat edo lako zerbait prestatzeko, ez, ja, lan egiten dut ikastola batean eta egunero gelditzen zaidan denbora erabiltzen dut entrenatzeko, beraz ezin dut olako objektiboan diri jarri. Ia da, udan denbora gehiago daukadala eta horregatik seia prestatzen dut, baina, bueno, nik uste dut pixka orain gauzak oztu behar direla eta burua laisai euki behar dudala. Nik uste dut baietz, aurten ibaia erreza zegoen, erraza esan nahi dut ur asko zegoela, eta orduan badago pasatzeko leku bat baino gehiago. Ur gutxi baldin badago normalean bakarrik leku bat dago. Toki askotan handik pasatzeko, eta ez bazara handik pasatzen hor geldituko zera, eta piraguatik jetxi hartu korri egin, eta beste lekura jun. Hori ezagutzen baduzu ondo dago. Baina niri ibaia hola ere gustatzen zait. Ur askorekin, azkarra eta teknikoa. Bai, ni nahiko trebea naiz eta beti ondo libratu dut. Aurten gutxi gora bera 20garrena edo 20garrenka bat ateratzen nintzen, 130 dorsalakin. Eta nik uste dut ja, lehenengo kurban gutxi gora bera 6garren edo 7garren ijula. Nik uste dut kompetizioaz aparte festa bat delako. Asturiasen seia ez dakit edo han piragu ez deitzen diote, ez, eta leku guztiatek ertzontzen dira, ez dakit, beste era batera bizitzen da. Asko, batez ere Helmugan eta Irteeran, ez? Irteeran jende guztia saltoka, Asturiaseko himnoria besten, eta gero Helmugan ere bai. Helmugan entzuten dituzun oihu guztiak, ez dakit, pixkat, bultza egiten dizute, ez? 3 gauza, ez? Elikadura, entrenamendua eta deskansoa. Oraintxe, zer esan dizuan bezala, oporretan joa, ja piragu alde batera utzi eta datorren urtean ikusiko dugu, Bueno, hori ez dakit, jeisten bai seguro, asko gustatzen zaidalako eta ikusiko dugu kabi batean edo berriezka batean jeisten duan, ez dakit.